Aurrek urtean mutilan partidua ikustea jute ginen bakoitzean brometan azte ginen, ba, apuntatu ingo gea, eta alako adien oian abikunia etorri zen, aber zer hilo apuntatuko ginen galdezka. Eta orduan jaetzen unatzea gueltik, are galdetu zuen, batzuk baiet izan genuen, eta hortxaz ginen erriko jende diferentia ia bisatzen, aber animatzen zan da horrela, azkenean ekipoko eskorra zuzatu da, puntatu da, amazazpi bat apuntatu gea. Gaztienak eukidu ditu, no esortzi bat urte, eta zarrenak, goita bar bat. Eramate etxean jendiakin, no, harremanik ez dakasun jendiakin, ba, aukera emate izu hola playerotan apuntauta, ba, azkenean amazazpi lagun geha, eta ba, jende berriakin harremantzeko, eta kirola iteko. Aldeko kirol bat iteko, ze mutilak askotan ikuste ikusu, futbolian ketan jokatzen, da ikuste ikusu, baina neskak taldeko kirol bat iteko askotan saio, o ez dakit, ohitura gutxi da, o ez dakit zizik. Ba, ekabezi hori badao betaia. Arraunetan, zungolian, ez da neska taldeko. Asi que, bueno, igual pausa gara.